Urdazubiko dantsaria auzoan, 8 hilabeteko xantier baten bukaera. 10 bat ikaslek Tomasenea izeneko etxe zaharra arraberritu dute. Obren astapenean unente hilatua eta mujuak ahunt zaharkituak ziren, erakasle batzuek lagundurik, egurrezko egitura osoki berraiki dute. Zona hau dana da egur berriarekin egina. Eta gero ja, hona etortzen garenean, ikusten dira solidak eta dena egur zarrarekin landuak. Hemen ikusten da, indutena da egurra pixkate garbitu, pixkate laukizuzena bihurtu, zuzendu eta tratadu, ez? Agaberritze hau Baserri Berri izeneko proiektuari esker eginda. Mugaz gaindiko formakuntza bat lehen aldikotz plantan ezagia zurgintza metodo tradizionalen inguruan. Berezitasuna iparaldeko zein hegoaldeko langabetuai proposatua izan zaie. Ni beste mundutik nator, eta arotza mundua eta egurran lan egitea gustatu zait. Eskuratzen dugu Frantzi aldeko diploma eta gero baita hegoaldeko diploma bat. Etxearen jabeden Peio Martikorena fundazioak ditu gehien bat obrak dirustatu, Europar diru laguntzekin eta mugaz gaindiko dinamika berri bat bultzatu. Beti aipatzen dira oztopo administratiboak, juridikoak bai, badira, baina beti soluzioak aurkitu ditugu. Hizkuntza ez da traba bat izan, eta hilejera joan bazinete, duela haste zonbait, 3 hizkuntzak entzuten dira, eta gure parte hartzaileak biziki ongi moldatu dira. Mission lokal egiturak iparaldeko ikasleak segituko ditu lan bat aurkidezaten, Tomasenean obrak segituko dira, etorkizunean erabilpen bat ukan behar luke lurraldeko biztanleentzat.